Eskuararen batetaratzea, izi herria izan da. Esan ziaten, nik ezin nuela han lan egin. Zatikan, ni atxezalean itzala eta atxezaleak espainolistak zirala eta ikastola hartan espainolistarik etzala sartuko eta botan induten. Eta bitu nintzen lanik gabe. Hor gertatu zen, bueno, gertatzen dana, gerra baten ondori jo, izan zen, bi belaunaldien arteko fraktura bat. Gerra horreko belaunaldia oik. Eta gerra ondoreko frankismoaren garaiako belaunaldia. Eta, bueno, belaunaldi zarrakoak hartu zituzten, belaunaldi berriaren iniziatibak agresio politiko bat bezala. Dago orduko gaztio, gero, dara ugengo zen ba, batuen alde, ez da? Batuen alde, joeti ez dugu zen gure euskalkizien kontra zoi izenik, ez da? Ez, oso ondo lotu lehik ez biziak, da lotu behar dire, ez da? Baina, egozen neusitxeak, ja, ez da, ze itxipe zeuen gure batuen, ez da? Azaren gerra urretiko, Xabier Txota, haren moduan beste liburu asko. Harik idatzi ziren, atxe barik eta beste oingo modismoa barik. Nik askoz gogozko godet, lehenik ezin nuena, orain ezarri nahi dutena baino. Laboratorioko euskara iruditzen zaitu gorkoa, naturaltasun gutxikoa. Euskara batuaren premia danugu ikusten dugu, baina euskara batua egiteko beste molde batzuk hartu behar zirela usten dut. Herriari gehiago kaso egin da. Ez erabat herria baztartu, zokoratu, hankaperatu, eta herriako baino egin dio euskarari bizkarreman. Ez da ezer jakin nahi. Gehienez zan, ezkerra eta progresistak atxaren alde, eta besteak atxaren kontra baino netzan atxea bakarrik. Klaro, atxea zan ikurra. Batasunaren bultzagile nagusiena, Koldo Mitxelena zan, eta Koldo Mitxelena PNV-koa zan. Orduan, horrek esan nahi du PNV-en bazegola gutxiengo luzido bat ulertu zuena batasunik gabe akabo. Baina gero, masa kontra zegoen. Kontra zegoen hain zuzen, ezkerra alde zegoelako. Nik ez, euskara barrik ez da, nek jakitzei be, H eta Z eta horrek ez da, Hori ez da existitzen, hori Frantzian, bai, H, areke, ha, ha, etxen da delako, ha, bai, etxe, ha, bai, guketz. Guk ez dugu alakoik. Eta nik horre ganen kontra nago gainera. Euskara batuan be kontra nago ni. Ze, gu eskualdunak iran dugu nahi bendugi, jau. Hori haitu jau biti. Ze, be, ze, eta ez du deus, guain eskualduna hori ni aurrezta. Ha, behinan, eskualdak lia ez da hemen fini. Ha, izan behar du hanguekine. Ba, espanio bat iraek. Eta, hori ekin behar eukan du. Gane euskara batua. Baina hori nik uste pixka bat hobetu dala, baina agiren. Eta egin zer da, euskira batu zer da. Zeyun batera batera bat zegin. Euskarian izkuntza danen aberaztasuna dialetotan dago. Da, hau euskariau, amengo euskariau, ba, galdu egin bitxagu, ze humieke, humien euskari ez dagoa hitzen da. Batu ba, odalako horrek, horren astua, asko. Ni, hola, badian da izketan azte ganean amaten, eta zai, biloba, amairu urte ditu, ez amabi, zangatxo, amabi, joan ditu. Eta, arek, ez da hola zaten, etxo na, hola ez da zaten, oi, hola zan biak da. Gau, bueno, bale, ba, xilduin biak. Bai, bai, asko daude zeatuk. Kanbiatuk, hitzak. Nahi badugu eskuala bat izan, behar du denek igual ikasi, ez? Tokian tokikoa segintuko du, tokikoak segintuko du, dudai gabe, nire ustez. Baina indar bat egin ez, hizkuntza aman komunari buruz bakotxak behar duela urrats bat egin. Nahi bali badugu, Eta bere bada, eskual herriak ukan dezan izkuntza bat. Frantzesa bada, eta espainolare bada, eta eskualak derechu hori, netzat behar du izan.